Agirre zorionak Euskal Herriko txapelduna zea gaurkoan, lasterketa irabazi ostean, lehenengo lasterketa aurten ziklosean, baina garaipena erraz, kakotxen artean lortu ez. Zorionak, zemuz fundaguna. Eskerrik asko, erraz ez da izate, Gomez eta lastra horri bilidia. Hasieran, atzean atean naiz, ez da oso nahi zen eta kostatu ditzaite aurreko karrapatzea eta beraiek soltatzea ez da erresa izan, pero Jonathan Lastrak bi matxure izan ditu eta horrek ere erraztu ditez, pixka bat distantziatzea. Baina, zuk esan bezala urteko lehenengo lasterketa ziklosekoa eta garaipenak egin zuztua. Azkeneko itzulia bai lasaiago eta publikoaz disfrutatzen ikusi zitugu. Bai, distantzi pixka bat neukan eta azkeneko itzuli erdea bintzat ziklosan ez da jakitik, ez momentutan eroriko bat, matxura bat, zulatu bat gertalitik eta danak azgora jun, baina bintzet. Azkeneko gulta erdia eta batez ere berako metako zelai hauetan, pixka disfrutatu. Titulu hau errepian ez ezin dezu lortu, ziklosean bai, Euskal Herriko txapeldun izatea berezia da. Bai, herriko txapelketa da, hemen gaina Tolosan, jaiotokitik gertu, familiko danak etorri die, lagunako, harriako, jende ezagun pila bat dauket, eta garaipenean lortzea beste jenden aurre polik izaten. Zorionak. Eskerrik asko.